Gurrutxaga Uranga naiz, EAJ-PNV-ko alkatetzarako hautagaixa naiz, eta orain zuen galdereri erantzuteko prest. Guke proiektuak garatzerakoan eta programa garatzerakoan helburu nagusia hori izan da. Azkenean Elgoibartarron bizi kalitatea hobetzeko proiektuak garatzea. Eta horretarako 3 ardatz edo banatzen ditugu proiektuak aurkezterakoan. Lehenengoa da Elgoibartarrak pertsonak eta ongizatia, eta hor kokatzen dugu alde batetikan ongizatiari dagokionez, bai Errezabal egoitza behingoz aurrera ateratko degula, anbulategi berrixan proiektua ere bai bertan kokatzen dugu, eta gure gizarte zerbitzuen mapa propio bat eratzeko eukiko ditugun zerbitzuetan hitz egiten dugu. Behin Errezabal egoitza egin da San Lazaroko eraikinean bertan proiektu importante badakago etxe bizitza tutelatuak edo betirako edo bizi guztirako etxe bizitza deitzen dian hoiek, eta Santakadako konbentuan ongizaterako zerbitzuekin batera gizarte zerbitzuen mapa propio bat eukitzera eramango gaitu herrixan. Ez hori bakarrik, guretzako ongizatia ez dira bakarrikan gizarte zerbitzuak, badia ere bai herritarren irisgarritasuna gure auzoetara hobetzea, uste dugulako horrek bizikalitatea asko hobetzen duala. Eta hor dakagu Kinkoneko Zubixan proiektuak, lehenengo fasea ja hasiko dala, baina bigarren fasea hurrengo urterako geldituko sana. Gero ere bai dakagu Artekaleko igogailua jartzia, bertan dauden eskailerak aldatu eta igogailu bat jartzia, ze hor bai egisa dela eskaera jaso izan ditugula San Rokerako irisgarritasuna hobetzeko aulkisekin eta igotzea azkenean ibilbidea luzatu itzen dozu, eta hori hobetu nahi dugu, baina baditugu ere bai ibilbide, oinezkoen ibilbideak hobetzeko proiektuak, San Lorentzorako ibilbidea nahi dugu hobetu, hor jende asko ibiltzen geralako gora eta bera, eta bertan oinezkoentzako gunia pixkat hobetzeko. Horretaz gain ere bai irisgarritasunari begira Altzolako Bidegorrixan proiektua importantea izango da guretzako, trenan ibilbidea moldatzen danean, gaur egungo trenan ibilbidean Altzolarako Bidegorrixa itxeko proiektu importantea da, eta hori izango zen lehenengo ardatza edo ardatz igual nagusixena. Gero bigarren ardatza bai industria eta eremu sozioekonomikoa, guretzako gure industria da gure ADN-a eta kanpuan asko ezagutzen gaituzte makina erramintan erreixa bezala, orduan guretzako importantea izango da gaur egun bezala industriako enpresa garrantzitsuekin lankidetzen jarraitzea, gure lur industriala egokitzen jarraitzeko, ze hori bai da erronka importante bat gure industria hemen errotu eta mantentzeko, eta gero bigarrena izango zen lankidetza hori formakuntza zentroekin batera ere bai industria eta formakuntza zentroekin itxia laneratze hon bat, eta gure industriari egokitzen zaion laneratze bat eukitzeko Elgoibarren. Eta azkenengo ardatza eta oso importantea dena guretzako da bai euskerazko elkarteak, berdintasun elkarteak, kultur elkarteak itzen duten lan guzti hori indarrian jarri eta balorian jartzea, voluntarioek itzen duten lan hori, uste dugulako hor baliabideak ere bai jarri beharra dagoela gaur egun voluntarioek itzen duten lan hori balioan jartzeko. Egisa da gure kalietatik ibiltzerakoan ikusten degula, ez dala lehengo den Elgoibar hori eta bihar degula, beste herri batzutan gertatzen den bezala, gure herrixetako tenda txikixak mantentzia. Orduan bide horretan bai dauzkagula, gaur egun dauden laguntzetaz aparte, bai dakagula pentsauta beste bi bide berri martxan jartzea. Alde batetikan utzik dauden lokaletan diru laguntza lerruak sartzea lokal horiek egokitzeko eta hobeto jartzeko interesa daukaten negozio berri horiek sartu ahal izateko, eta bestia izango zen diru laguntzak ematia enpresa edo denda berrixak edo zerbitzu berrixak sortu nahi dituzten horiek diru laguntza batzuk edukitzea urtietan zehar finkatu arte eta beraien negozioa bideragarri izan arte modu natural baten diru laguntza batzuk alokairua ordaintzeko martxan jartzea. Eta erostia, desient erosten dute herrixan, nire erropa gehienak hemen Elgoibarren erositxakoa dian, niretzako oso importantia da Elgoibarren erostia, denda txikixetan erostia, eta ez erropia bakarrik, nik janarixa, liburuak gaur egun pitxintxun, estetika, pelukerizia, dana saiatzen naiz hemen itzen, bai kiroleko erropa, guzti hori gustatzen jata herrixan aldana erostia,
Eta gero kanpora jo behar baldin badet ere bai, saiatzen naiz kanpotikan beste herrisetara edo joan behar banaiz ere bai, denda txikixak edo lehenesten. Ikuste detelako personako arreta hori oso importantia dela, eta herrixan eukitzea ondo dagoela, batez ere denbora gutxi daukagunean, bertan eukitzea eskertzen dalako. Galdera hori asko eskertzen dez, esfortzu handia egiten ari gera lanketa horretan, ez da bat ere erreza bidia zein dan eta egoki ondo mantentzea, baina egisa daia lan bat badara magula aurretikan, gu duela ja 6 urte jarri genitxun diru laguntza batzuk martxan, oporraldixetako kuota horiek, familia guztieri iritsi alizateko, merketzeko diru laguntza lerruak, baina hendik ikusten dugu beste zerbitzuetatik aparte, diru laguntza horiek ere bai bihar dutela beste modu batenin edo nola bilatu orduan. Hezkuntza maixa dakagu martxan, hezkuntza maixak ja urte bete badarama martxan, eta bertan hezkuntza zentruak eta aisialdiko hainbat eragilek parte hartzen dugu bertan, eta horrekin nahi deguna da, gure herriko aurretan erabe guztieri aukera berdinak eman parte hartu izateko, eta ez bakarrik udalak dazkan zerbitzuetan, baizik eta aisialdi zerbitzu guztietan nolain familia guztiek parte hartzeko, ez bakarrikan kuotei begira, importantia dela, eta hor enfasiz importantiengo dugu, baita nola iritsi, nola komunikatu familia guztiak jakiteko zer dauan eta nola parte hartu. Eta horretarako aurten indegu diagnostiko bat, aurren errealitatea zein dan ezagutzeko aisialdiari dagokionez, zein hizkuntzatan itzen duten, nola parte hartzen duten, komunikatzen dan guztia jasotzen duten, familiak zer dan jasotzen dutena, hori eskolen bitartez indegu, eta hor dakagun informazio guzti horrekin, jasotako ondorioekin, lan hildo importante bat izango da hoin, zerbitzu guzti horietara nola iritsi, aur guztiak aukera berdinekin, nola proiektu hori garatu, ez? Nik uste dut gai honen inguruan ja desente hitz egin degula eta publikoki ere bai adirazi degula zindan gure jarrera. Guk hemen ez dugu itxe eolikoen kontrako jarrera bat ez dugu erakusten, baizik eta Karakaten aldeko jarrera bat da. 2012ko apuak esaten du Karakate parke berezi bat dela eta plan berezi bat bihar duan gune bat dela, ez? Eta ordu handikan, bai Plaentxi eta bai Soraluzeko udalakin batera, diru partida bat jartzen jun izan gera 11 urtean zehar, balorian jartzeko eta bertan dauan ondare kulturalari eta biodibertsitateari dagokion tokisa emateko, ez? Eta bide hori da jarraitzu nahi deguna. Apuak plan berezi hitz egiten du eta oin izan da plan berezi hori onartu dugun momentu arduan. Gure konpromisoa da plan berezi horrek esartzen duen guzti hori bidea ematia eta aurrera eramatia azaltzen dian guztiak. Egisa da plana ambiziosua dela eta hori martxan jartzia emango digula ere gure lana, baina konpromisoa hori da. Guk Karakate bizirik plataformakin hasieratikan lankidetzan ingen duen, beraiek mozio bat aurkeztu nahi zuten udaletxian eta hasieratikan beraiekin elkarlanian eseri ginen, zer zan guk uste genuna importantia zala gune hori babesteko eta orain arte jarraitutako bidian, legalki eta juridikoki zein izan biazan jarraitu biazan bidia. Hori izan proposatu genuna, aho batez onartu genuen, nik uste dut Elgoibarren aho batez onartu dugun hori gehiengoan jarrera bat izango dela eta horri bide eman nahi diogu aurrerantzian ere bai. Esan behar da, parkeak berritzeko aurrekontu partida importante bat jarri gendula aurreko urtean, eta orduan ingenduna izan zen bai eskolekin, atxutxamaikakin, ludotekakin, eta nuala uste dut izan ginala, parte hartze prozesu bat abian jarri gendun, bertan zauan diru partida hori nola gaztau edo nola inbertitzu Elgoibarren, ez? Eta horra saldu zian proposamen batzuk, adibidez bat izan zen giza eskubideen plazan bihar zala kolumpixo bat, edo ikastola parian naturako elementuekin endako parke baten biharra zagoala, hainbat eta hainbat izan zian eskaerak eta guzti hori bide ematen saiatu gera. Egisa da, parkiak normalian eramaten badaukatela strukturantzeko bat, baina bai da egisa ere bai, parte hartze prozesu horretan azaldutako ekarpenekin, adibidez tirolina bat jarri dela, badala zerbait desberdin haua parke klasikoari begiratuta, edo badakago Aitagirre parian ere sare hori, ez? Eta bai egisa dela, olakoa jartzen dian gero ikusten degula aurrak eta batez ere ja heldutzen duazen aurroiek, birutz gerturatzen dira horiek ere errezago gerturatzen dira olakuetara, eta aurrerantzian ere horri begiratu nahi diogu. Gero parte hartziaz ere bai galdetzen dezu eta guk parte hartziari dagokionez ludoketekan bitartez parte hartzia desente sustatu dugu. Pandemia eta gero ingendun txosten bat, bertan ludotekan bitartez junginen eskoletara, eta 6 eta 12 urte bitarteko aur guztieri galdetu genien, nola ikusten zuten ludoteka, ze lankidetza egon behar zen ludoteka eta beste
zerbitzuen artean, eta zertan hobetuko zuten, bai ludoteka eta bai herrisa, ez? Eta hor proposamen asko eta ondorio asko jaso genitxun, eta horiek lantzen ari gera. Eta oin, ludoteka berrisa bolatok izan, espero dugu lasteia obra berriro martxan ikustia, bertan ere bai zer nahi izan ludotekan, oin gaur egun dagoen ludotekan galdetu diegu aurreri zelako ludoteka berri bana duten, ze elementu nahiko zituzten bertan, eta horri bide ematen ari gera. Balorazioa ona da, azkenian guk hauteskunde programan esaten dugun hori oso presente eukitzen dugu eta saiatzen gera esandako guztiari bide ematen, zailtasunak zailtasun, baina egisa da guretzako baloraziorik onena egunero kalian jasotzen dugula, jendiakin egoten eta jendiari entzuten. Oin, importantiena, maiatzak 28 dator, azkenian guretzako hori da, eta batez ere nik uste alkatetzan egondako taldia izan da, guretzako dala gure azterketari garrantzitsuena, oin arte indeguna eta esan dugun guztiak nolako efektua izan duan. Baina netzako azkenian balorazio importantia esaten dut kalian dauala, kalian egotea da importantiena, jendiari entzun, jendiak zer daukan esateko entzun, bai eragileak dianak edo elkarte egintzan daudenak, eta baita norban adrekueri, eta guk bide hori jarraitzu nahi dugu aurrerantzean ere. Ez dut itxe montaje bezala, ni nahiko friki izan naiz dokumentuekin, dana gordetzen dut, dana gustatzen jata eukitzea, eta esaten dugu dena martxan jartzea, edo guk hitza emandakoan betetzen dugula erakustea. Eta nik horregatikan guk aurreko hauteskundetan ateratako programa etxe guztietara iriste zana, nik inprimitxu inuan, eta nik txapuza bezala, nire komentarixuekin beti gordeta dakaten zerbait da. Eta hemen ikusi aldegu, Eurasandiko irisgarritasuna hobetzea, igo gailua, inda dauala, emakumeen txokua sortzia, lila deitzen dana gaur egun, sortzea igerileku berrisak itxia, inda, hemen dakagu gure zailtasun edo proiektu latzena izan dana, Pilarran egoitza, eta horrek eramaten gaitu ere tutoretzako etxe bizitzak San Lazaron oindikan ez eukitzia inda, ez? Eta hori ere bai argi izaten da proiektu bat asko kostatu zaiguna, urte asko daramaguna atzetik, ez dauana bakarrikan gure esku, eta 2012tikan ari gera, egondia gobernu desberdinak aldundian, horrek ere bai eraman gaitu atzeratzera, pandemia bat edukidegu tarteko, atzeratu ingaitu, baina esan aldegu adjudikatzeko dauala. Espero dut jendiak benetan hori hola dala sinistia egisa da, lan asko suposatu digu, ordu asko sartu ditugu proiektu honetan, eta gogoa handisa dakagu benetan ja obrak ikusteko, eta esan aldugu ja behintzat aurten obra horiek ikusiko ditugula, eta adjudikazioa ja gainean dakagula, baina gero badauzkagu Elgoibar lagunko jarria etxegina itxeko, etxean bizi, adineko pertsonen bizikalitatea hobetzeko, horiek martxan jarri ditugu, gazteen aisialdirako jarduerak bultzatzea ere bai jarduera berrisak martxan jarri ditugu, ludoteka berrisa itxia hor dakagu obra ere bai inda, kulturan aldeko apustua itxia, euskera sustatzen jarraitzia, azpiegitura eta zerbitzuak industrialdietan hobetzia, hau bai da proiektu importante bat Jaurlaritzakin lankidetzan itxen nahi gerana, trenbidia, altzolarako bide gorrisa itxen degunean ere bai trenbidia hobetzia erakoan industriaguneko sarbidea hobetuko dugu Arriagako industriagunean, eta hori oso importantea da bertan dauden enpresak ere bai irisgarritasun on bat eukitzeko beraiek saldu eta erosten dituzten produktuak hobeto iristeko, apargaleku geixo sortzia, Urasandin bide berri bat itxia, biala ointxe ere bai martxan jarri dugu, baserri auzoak dinamizatzea, merkatari eta ostalarientzako neurrisak jartzea martxan, horrezan behar dugu uste genuna baino geixo ere bai inbiar izan degula beharrakoiek izan dialako, ez? Nik uste dut importantia dela hauteskundetan esaten degunari bide ematia, ze hori da emandako hitza betetzen dezula erakustia, eta gero egisa da ere bai 4 urtetan gauza berri asko behar berriak ere sortzen diala, eta hauetaz aparte egon diala ere bai beste proiektu batzuk garatu behar izan dianak, eta bide eman diegunak ere. Gugera, eta hori hola esan dezakegun bakarra gera Elgoibarren, gure ekintzekin erakusten degunak zein geran eta nolakoa geran, ez? Gugera oinarte agintean egon geranak, eta martxan jarri ditugun proiektuak edo esandako proiektuak martxan jarri ditugu, ez? Egisa da, zailtasunak bidian topatzen ditugula, edozein enpresatan, edozein lanetan gertatzen dan bezalaxe, eta guk ere eduki ditugula gure zailtasunak, lehengo galderan ere bai azaldu dut, Pilarran egoitzan proiektua asko luzatu dela, baina baduala aurrera.
Grazia itzen dira botuak irabaztian proiektua, por supuesto, baietz, ez, guk botuak irabazi nahi ditugu, guk hauteskundeak irabaztera gatoz, eta gure proiektuak azkenean herrisa hobetzeko itzen ditugu, eta nahi deguna da herritarrek ezagutzea zentzu dian gure proiektuak, eta guk uste ditugunak onak dianak, herritarrak ere bai boskatzia guri, hola uste badute, ez. Askotan zerbait negatibo bezala jasotzen dan mesua da, baina guretzako zerbait positiboa da. Ze proiektu dauzkagun esku artean, eta horiek nola garatu nahi ditugun azaltzea herritarreri, boto horiek irabazteko, eta guk proiektu horiek aurrera eraman alizateko. Egisa da guk oso proiektu realistak aurkezten saiatzen gerala, gure aurrekontua zein dan konstiente izan da eta 4 urteetan ze planteamendukin inditzak egun proiektu horiek saiatzen gerala guzti hori ondo planifikatuta gero aurkezten, baina egisa da ere bai, aurkezten ditugun proiektu guzti horiek aurrera eramateko, egongo diala orain arte egon dian bezala zailtasunak, baina gure konpromisua da esandako guzti horiei bide ematen saiatzen gerala eta herritarrekin hori konpartitzen eta komunikatzen saiatzen gerala, noiz ondo duan, noiz dan saiagoa, baina beti ere bai, esandako hitz hori betetzera saiatzen gera, hori da gure helburua. Asko eskertzen duten galdera da, ze azkenian nik uste dut Altzolan inguruan beti hauteskunde garaian eta legaldixan ziar ere bai urtetzen diala gai polemikoak edo egoten dela ezin egon hori, ez. Nik esan behar dut oso eskertutan nahuala udalian aritziaz herritarrekin eukideten harremanagatik, ez. Udalak eman digu aukera jende asko ezagutzeko, elkarte asko, plataforma asko ezagutu ditugu eta horrek beste ikuspegi bat ematen dizu herrixana, ez. Eta Altzola niretzako personalki horren adierazletako bat izan da. Nik Altzolako auzotar asko ezagutu ditut udalian egon izanagatik eta bertako ezin egon, behar eta kezka guzti horiek entzutera jun izan geranean jasotako hori eskertzen, eta azkenean udalian hori dalako tokatze jakuna, jendeari entzutia eta zer dauan gaizki, zer nahi duten hobetu eta hobetu nahi dian horiek ze proiektun bidez garatu alditzugun aztertzia, ez. Horren adierazle da ere duala bilegaldi 2019an lokal soziala berritxu genula, bertako auzotarrakola eskatuta, bidegorrisa da ere bai beste eskaera klasiko bat Altzolan, guk uste duguna oso beharrezkoa dana, eta horri bide emateko hor daukagu trenan ibilbidean berrikuntza Jaurlaritzak lankidetzan lortutako proiektu horrena, ez. Azkenian proiektu honek zertara eramaten gaitu, Ermua eta Deba artean frekuentziako betzera, bidaian denborak murriztera, zeingo dana da trenan ibilbiderako bi bide egotia, ez. Gune torrisa azkartzeko eta gune batzutan paraleloki bi bide egongo dira gurutzatze hori eman alizateko. Horrek eramango gaitxu bidegorri berri bat eukitzera, eramango gaitxu denbora gutxia ora Debara eta Eibarrera dauzkagun tren zerbitzuak hobetzera eta eramango gaitxu azkarro egotera gune horietan. Horrek zer dauka kontran edo zein izan damen parte negatibua trenan geltoki izana, ez. Guk udal bezala 2 aldiz eskatu dugu proiektu hau garatzen ari dela tramiteak eskatzezuan momentuan esatia guk uste genula tren geltoki hori mantendu indiazala udal bezala, egisa da momentuz proiektuan ez dala aurre ikusten tren geltoki bat, baina egisa da ere bai jarraitzuko dugula alternatibak bilatzen. Guk plataformari hasieratik izan diogun bezala, guk Altzolako irisgarritasuna bermatuko dugu eta ezin bada tren ez izan jarraituko dugula horretan lanean, bilatuko ditugula beste alternatiba batzuk hori hobetzeko. Legealdi honetan autobusetan diru laguntzak ere eman ditugun bezala, hori izan hauteskundetan esan genuen gauza bat eta martxan jarri dugu Altzola eta Sigmako bizilagunentzako, eta aurrerantzian ere bai ikusten badegu beharrak daudela, alternatiba bilatuko ditugu irisgarritasun hori bermatzeko. Bueno, hemen lehenengo afirmazio bat itzen da, personala iruditzen jatana, eta nik datuekin edo txosten ofizialekin kontrastatzen detena, ez? Azkenean esan dezakegu kalitatezkoa dela edo ez dela, gure esperientzia personalagatik eta oso lizitua da gainera, hola sentitzia, ez? Baina egisa da, badagoela txosten bat duala 2 edo 3 aste gainera atera zana, estatu mailako da la Federación de Asociaciones para la Defensa de la Sanidad Pública, estatu osoko osasun zerbitzua adierazle batzuk hartzen dituna, ze lista de espera dauden, hartatzeko zenbat denbora tardatzen dan, zenbat profesional dauden zein egoeratan, ez? Eta horrek esaten du estatu mailan gerala gaudela Nafarroa eta Euskadiko erkidegoak diala zerbitzu honena ematen dutenak, ez? Eta guk uste dugu hola dala, zerbitzua ez dala txarra, hobetzekoak asko dauzkala eta batez ere lehen arretan, ez? Eta hor estrategia bat egin beharko dute Jaurlaritzan osasun sailak eta bertan topatzen dituzten lankide edo bidelagun guzti horiek, ez?
Gero, bestia da, iritzi personala, kalitatezkoa dan edo ez, edo zerbitzu horretan hartatuak sentitzen geran edo ez. Nik zorionez eta txoritxarrez, bai jende nagusia dakatelako etxian eta bai umia euki berri nahualako, esan dezaket niri eman diaten zerbitzua oso ona izan dela eta hartatu nauten profesionalak behintzat oso ondo indutela. Egisa da, pandemia eta gero gure ordute gisa murriztua egon zala eta hori hola da. Eta guk lan itzen degula ordutegi hori berreskuratu ahal izateko. Guretzako importantea izango zen, pandemia horretiko egoerara bueltatu ahal izatia. Horrekin, ez dut uste dana konponduko zanik, eta nik uste dut Elgoibarko osasun zentroa bizitatzen dugun edo zeinek ikusten degula, gure zentroa zaharkitua gelditzu dela, gainera biribilgune batian dauala, goizero ikusten dugu goizeko 8 nola gauden analitika bat inbiar degunean atian pilatuta eta ez dakagula tokirik. Bueno, badaude hainbat gauza ikusten genitzunak, ez bakarrik zerbitzuan ordute gizan, baizik eta zerbitzuan azpiegitura hobetu ahal genitzunak kalitate hori hobetzeko, ez? Eta osasun saiakin hasitako lankidetza horretan bi bideo horiek ikusten genitzuen, alde batetikan ordute gisa hobetu ahal izatia eta bestetikan ematen den zerbitzua toki hobiago baten ematia, ez? Eta toki hobiagoan ematia uste genuen toki aldatzea beharrezkoa zala, segatik badaualako plan funtzional bat, azkenean diagnostiko moduko bat dana esaten duana Elgoibar bezalako herri batentzako ze zerbitzu behar ditugun, eta ikuste zen biagenula gaur egun dakagun azpiegituran bikoitza. Eta bikoitz hori emateko eraikinez aldatu india zala. Eta horrek Elgoibarri onura asko ematen dizkio. Segatik, erdigunean, Altzolako dorretxian onduan, gunia berritxu aldogulako, osasun saiakin goduan inbertsio importante bati esker Elgoibarko erdigunea hobetzeko aukera ematen digulako, eta gainera uste degulako irisgarritasun hori asko betuko degula herritarrentzako zerbitzu hori ematerako. Lehenengo esan beharretera nik politikan asko sinisten dut, beti sinistu izan dut, eta horregatik oso gazte hasi nintzen politikan uste dutelako indar asko daukala, herritarreri laguntzeko modu oso on badala, eta gure herrisa toki hobi hau batera eramateko edo herri hobe bat eukitzeko oso importantia dela politika, ez? Horregatikan, nik ingo nuen lehenengo gauza galdera hau erantzuteko da eskertu eta txalotu, ni bezala beste alderdizetan hautagai izateko pauso eman duten guztieri, uste dut konpromiso hori hartzia eta gure horrisa hobetzeko borondateakin aurkeztia oso importantia dela, eta netzako hori da danok daukagun onena, ez? Gure denbora hori emango diogula, gure herrisa hobetziari, eta netzako hori oso importantia da, eta gutako edo zein txalotu behar diogun zerbait da. Hor akordatzen naiz hartzen abestizakin, bakoitzak urratuz berea denon artean geuria, ez? Eta nik uste hori dela geure klabia, eta hori beharko genukela aurrera begira ere bai. Nik politikan sinisten detelako akordioan sinisten dut, niretzako ezinbestekoa da elkarren artean ulertu ahal izatia, eta hori izan da orain arte saiatu gerana, ez? Osoko bilkurak edo plenua jarraitzen badia udaletxean ikusten da aho batez gauza asko onartzen diala, egisa da gai polemikoak edo ez dianak onartzen gero izaten diala geixen entzuten ditugunak, ez? Baina guk hilabetero 7-8 puntoko pleno eukitzen ditugu eta geixenak adostasunez eta gehien eta gainera aho batez onartzen ditugu, eta niretzako hori oso importantia da. Gero egisa da askotan sentsazioa dela zertan mokoka ibiltzen geran, baina ez da mokoka, nire ustez ez da bai da ere bai errespetu zitzen danean eta bakoitzan nun dauan eta nundik handatorren adierazten duanean ere positiboa da, eta nik horretan ere sinisten eta ez da bai da eraikitzaile baten errespetu zitzen dana eta adostasuna bilatzeko itzen dana. Nik horrezan biadet, ni txakurren laguna naizela, txakurrak asko gustatzen jataz, denborarik ez dakatelako ez dakat bat, ez? Baina nik uste hemen alde batetik handa dauela norberan erantzunkizuna, ez? Norberak txakur bat dakanean, ardura bat daukanean horri erantzunin behar diola, ez? Eta hori dakago alde batetik, pena badala askotan ikuste ditugun txakurkaka horiek, ze hori da utzikeri bat, errespetu falta bat atzetikan edo ondotikan datorrenari, eta hori ere bai zaindu behar dugun zerbait badala. Kanpainak martxan jarri izan ditugu txakurkakei begira, baina, bueno, ondikan ere zoritxarrez jarraitzen dugu batzuen jarrera horiek ikusten. Azkenengo aurrekontu hauetan 15.000 euroko partida bat jarri genuen txakurrentzako gune bat egokitzeko. Egisa da, ez aigula bat ere erreza itxenari tokia proposena topatzia, beraz, norbaitxek baldin badakazu ekarpenikan nun aldan izan tokion bat, asko eskertuko dugun ekarpena izango da, eta bide ematen saiatuko gera. Hala ere, ez badago ekarpenik jarraitzuko dugun lanian, dakagun partida horri bide emateko eta txakurrek gune berezi bat ere eukitzeko.
alkatien zinegotzien soldatak legez ezarrita daude, legez dauzkagun taula batzuen bitartez itzen da herrixak dauzkan biztanlien arabera, eta hori hola izango da guk azkenian konbenizioa betetzean alde itzen dugun bezala, legez tokatzen den soldata hori ingo dugu ez gehiago, ez gutxio. Niretzako azkenian soldatan kopuru hori importantia da, azkenian herrixak itzen duan gastu bat dalako, baina importantiena da benetan soldata hori jasotzen duana konprometitxua izatea eta benetan herrixan alde lan itxia. Niretzako txarraua da soldata bat edo liberazio bat kobratzen egon eta proposamenik ez itxia, herrixan alde itxia eta udaletxera ez ekartzia benetan herrixan mesederako dian proiektuak. Azkenengo Aitagerre eraikina inzanean kulturgunia, hor Aitagerreko kanpoko gune hori dan aldatu inzan, bertako aparkaleko asko kendu genitxun eta parkiari tokisa eman zitzaion, pixkat oinezkuak eta aurrak irabazteko gune horretan, baina gero kontuan euki behar dugu ere bai zein dan gure aldezarra eta gure aldezarrian dauan aparkatzeko aukerak, orduan hor azkenean importantia da guretzako oreka hori topatzea. Niretzako azkenian udaletxetan eta erakundietan importantia da oreka bat topatzea, batzuk gauza baten aldeko izaten gara gehiago eta beste batzuk beste batera, baina biharrak zeintzuk dian identifikatu behar da eta aurrera atera oreka baten barruan. Guretzako importantia da aurrengo urtietan horren inguruko analizi bat itxia, uste detelako herrixen erdiguniak oinezkuentzako izan behar diala, baina bilatu behar dugu ere zein alternatiba, eta horra adibidez Errezabalego izan proiektuan 80 aparkaleku berri sortuko ditugu eta horrek lagunduko digu asko ere bai erdiguneak deskongestionatzeko proiektuak garatzen. Hemen kontuan eduki behar dugu azkenean gure herrixan zenbat berdegune dazkagun eta zenbat erabiltzen dian, ez? Betxu bain ere ze guraldi dakagun eta horrek zertara eramaten gaitzun. Guretzako importantia da berdeguniak egotia eta berdegunietan ekintzak ere bai antolatzia eta jendeak berdegune horiek aprobetxatu ahal izatea, baina kontuan eduki behar da ere bai berdegune bat ireki eta mantentziak ze kostu daukan eta ze erabilera itxen da gune horiena. Niretzako oso importantia da, esaten bezala, berdegune horien alde itxia, baina ez da hori bakarrik, baizik eta diagnostiko bat behar da horren inguruan. Niretzako importantia da, mendakagun egualdisa ikusitza, erdigunean ere bai topatzia gune estali berrixak, holako eguna tokatze jaku zenian, gure aurrekin, gure helduekin disfruterako tokisak tokitzen. Horre lehenko galdera saldu danean pixka saiatu nez gure hildo nagusiak edo orkesten eta guretzako oinezkuentzako ibilbide berritxak eta daudenak egokitzia lan hildo importante bat bai da, eta bide horretan ikusten dugu badauala beharra eta bertako auzotarrekin ere bai hitz egin da, ikusi dugun biharretako bat hori da, ez? Bertara junetorritxan ibiltzen degeran guzti horientzako moduren baten segurtasuna emango duan distribuzio bat eman alizatia bidiari, orain arte bezala autuak jarraitzeko ibiltzen, baina oinezkuak eukitzeko gure gune propio bat edo ibilbide propio bat. Anbulategi izan inguruan egon da beste galdera bat eta horra saldu dut, ez? Guke osasun saiakin lankidetza estua eramaten ari gera, bai dauden biharrengatik eta bai sortuko dianengatik, eta Merkatu Plazaren eraikinan bota eta berrixa itxia 2024an bigarren zatixan aurre ikusten dugu hasiko litzatekela, ez? Guretzako justifikatuta bai dauala, azken baten edozein pasatzen bagera hortik Merkatu Plazan egoera zein dan, aurrak dantzara eramaten baditzugu, edo bertan dauan beste edozein elkartek adierazi aldigu zelan dauan eraikin hori. Guretzako aukera oso on bada osasun sailak inbertitzia bertan, azkenean osasun sailak ingo duan inbertsio bada, ez Elgoibarko udalak, eta horrek guri asko ematen digu, azkenean olako eraikin bat bota eta berrixa itxia koste oso ondisa dakalako, eta aukera bat da guretzako beste erakunde batekin elkarlanian olako proiektu bat garatzia Elgoibarren. Gainera horrek zertara eramango gaitzu, bertan dakagun plaza hori irabaztera, plaza berri bat irabaziko dugu, gaur egun kulturetxeko dorretxia edo altzolatarren dorretxia dana eta izango dan anbulategi berri izan artean plaza berri bat eukiko dugulako, estali nahi dugun plaza bat izango dalako, bertan ostegunetan etortzen dian lehen sektoreko baserritar guztientzako gune bat izango da, baina beste egun guztietan edozein herritarrek disfrutatzeko gune bat izango da, ez hori bakarrik, azkenean anbulategi berri izango da laukixa bera eta atzeko parte guzti hori ja ez da egongo, eta herrikari protagonismo handixa
emango diogu, kaletik guazela erreka ikusiko dugu, argitxa irabaziko dugu gure erdigunea, eta guretzako hori da beste erronketako bat, gure erdigunea bizi berritzea, eta horretara eramango gaitu, beraz guretzako oso justifikatuta dagoen proiektu bat. Horri gainera gehitu nahi diot, azkenian anbulategi zarra utzikan gelditzuko dela, eta horrek erabilera asko ematea ahalbidekutuko digula. Alde batetikan elkartientzako tokisa eukiko dugu, bai merkatu plazan gaur egun daudeneri bide emateko, baina berrizak ere bai sartu ahalko dira hor, eta importantiena izango da, eta guretzako pauso importante bat izango da gaztientzako alokairurako etxe bizitzak itxeko proiektua. Nik uste dut proiektu hori berritzailea izango dara Elgoibar bezalako herri baten, azken baten guk emantzipaziorako diagnostiko bat ingendu duela aurrek urtean, aurten emantzipazio plana jarri dugu martxan, eta esango nuke herri bakarretako izango gerala Euskadi mailan olako plan bat martxan jartzen degula, eta plan hori garatzerakoan guretzako importantia izango da gaztientzako alokairurako etxe bizitzen proiektuan alde itxia, uste degulako gure gaztiak Elgoibarren gure bizitza proiektuak inalizatea Elgoibarren etorkizuna bermatzea dela. Bidegorriko komuna proiektu oso errez bat ikusten genduen, eta guk oso argi genukan hori arriskua zala eta horren alde lan behar gendula, eta komuna bera erosi gendun, eta erositza daukagu eta momentuz gordeta. Segatik, Eibarrerainoko bidegorritxa irek izanean, erabaki zalako Eibarko udalakin eta aldundiakin elkarlanian ipiniko gendula Maltzagako biribilgunean alturan. Orduan guk erositza geneukan, izan genuen gurea izango da komuna jartzia badaukagulako, eta Eibarrek eta aldundiakin bihazutena zen obra hori martxan jarri. Beraien zain gaude, guk gure partia bete dugu, eta Eibarko udalak eta aldundiak martxan jartzen dutenean proiektua itxia eta obra itxia, eukiko dugu por fin Bidegorriko komuna. Batzok izan eta ikina esaten dugun horre, niri personalki ere eragiten dira, ze batzokiko militantia ere banaiz, ez? Udalan partetik esan behar deguna da, importantiena eta udalari tokatzen zaiona dela herritarren segurtasuna bermatzea, eta horregatik dakagun euskarri andamio handi hori, importantiena guretzako, plazan, ontxe bertan, herritarren segurtasuna bermatzea dalako. Hortik aurrera, ez udalak, ez beste, ez da batzokizak edo beste partiek, ezin dugu ez herrin epaiak, bere epaia eman arte. Azkenean hor, obra bat hasi zen, obra hori hastiak ustez eraman du eraikina jaustera, eta hori itxegin behar dugu epaiak esaten duan erarte nork eta nola moldatu behar da egoera, orduan hasiko dira mobitzen hasi beharrekoak. Eta bitartean pazientzia eduki behar dugu, eta gu gera lehenak gogoa dakagunak hori pasatzeko, ikusteko zeinek zerrin behar duan eta aurrera itxeko.